factura de chichos. Ah, bueno. Hola. Quiero su que el duzu kai, Lanak, Mini falla. Ez da juta zagatzen? Mini falla egin. Zibisi ginez. Hoi zer da? Zer jartzen? Irazuz. Irazuz. Hor, Horrela. Zutetik baino. Txaurta jone izen odia. Hor, kieto gehatu. Ireki ez dakit. Hoi ba. Ba, ni pixketu horrean. Ba, ezkerrekin. Bai.